Kolombiarako lotura ingo dugu gaur gure balkoninean. Asierre Lortza, kaixo, egunon? Egunon, bai, egunon. Zer moduz bizi zinen zu aurreko areoan? Alegia, koronavirusa hasi baino lehen Kolombian. Bueno, ba oso antzera, baina ondo. Ni Pastoko irian bizinaz, Pasto da Nariñoko departamentuaren hiriburua, eta hori dago ba, Bogotako ego mendebaldean, eta justo justo Ekuadorren gainean. Osea, mugako departamentua gara, horre gartzen dagoen gauza denekin, Andeetako departamentu bat gara, eta oso ondo, Pastotik, hiriburutik 7-8 kilometrotara bizinani, ondiokan Pasto da, baino nekazal landa da ondikan, eta bueno, hemen hasten da Inken kamino famatu hori, hasi edo bukatu esan beharko zan, ez? Hemen bukatzen zan, herrizka txiki batean bizi gara, baino hiriburutik oso gertuta, oso ondo lasai, inguruneak oso lasai aria. Egunon, Asier. Egunon, Jon. Fisikokin nolakoa da, entzulea eraman dezagunara, nola deskribatuko zenuke zu bizizaren kalea? Ba, ondikan etxeak, bai die buztinezko paretetako etxeak die, ez? Naiz eta teiazko teiatuak dituen oso etxe politak die, zarrak. Eta gero herriak emuten dago, Galiziako herriak eta ze oso berdea da, hemen euri asko egiten dago. Eta bai, Euskal Herria dala, eta gindik dala zenbat urte esango neuken, baino, Euskal Herria lehen izango zen antzekoa, ez? Ola, baserriek daude, baserriti baserrira badakagu 50-100 metro, eta olako lekutxo batean bizi gara, landa auzo batean. Zeu eta familia, bikotekidea eta bi ume? Bai, bikotekidea eta bi seme, bai. Eta badira 14 urte gutxienez, kanpoan zabiltzala, kooperazioarekin lotutako proiektuetan Mozambiken, Brasilen eta orain Kolombian. Bai, 2008-tik. Amaika kontu ikasitakoa izango zara, urte horietan denetan, ze pentsatu zenuten, ze hitz egin zenuen zure bikotekidearekin pandemia bazetorrela jakintzen utenean? Pandemia zatorrela, ez dakit, oza, dana nahikoa guru bertatu zen, ez? Eta gu naizta kanpoan egin egun, baino azkenean Euskal Herriarekin berlazioa mantentzen dugu, eta dakagun informazio gehiena, hango lagunekin lortzen dugu, ez? Eta hortan ba ikusi genunean, nik ikusi nagoenean hori, hemen erabaki asko ondikan Kolombian eta Ego Amerika hartzen die asko pentsatu gabe, ni pentsatzen dut, eta hartzen die, bueno, Europak ze esan dau. Eta, klaro, Kolombiaren dako, Europan gertatzen dana, pixkat Espainia izango zen referentea, ez, erlazioaren gatik, eta historikoki izan dena gatik. Hortan, nik ikusi nagoenean, Euskal Herrian da gertatu zana, esan nagoen, emetik azte betera ero, antzera gertatuko da hemen. Eta hortan baguia prestatzen joan ginen. Ja, zizienean, horko ofizinetan da, ja, lana etxetik egiten da lan, epentotan, guritokatuko jakube bai, hemen denboraldi bat etxean egotea, eta, bueno, irian egin gauen erosketa pila bat, eta justo zuik azizineten ostiral batean, da gu hasi ginen konfinamendua urren ostiralean. Horrela izen zen. Alare, konfinamendua bera eta itxialdia ez da gauza bera. Hemen izatea, edo horrez hartzea, ze hor zema jende bizi da, kaleko bizi modutik? Hemen enplegu informala 120 da 130-aren artean dago. Enplegu informalak esango da hori, ez? Jende hori egunekotik bizi dela eta eguneko irabazten dagoenetik. Bai, eta guk lan egiten dugun kolektiboa, bai, sartzen da kolektibo horretan, bai. Zuek hasier birziklatzaileekin egiten duzue lana, esplikatu iguzu birziklatzaileek ze garrantzia duten eta nola eragin dien honek kolektibo horri? Bai, kasu berezi bat da Kolombia mailan, ze vulnerabilitate estatusa daukan kolektibo bakarra da. Konstituzioan, Hori lortu zan, bueno, igual pixkat historia egiten, badala 20+ urte Barranquillan gertatu zanarekin, ez? Oso motza egiten, Barranquillan gertatu zan unibertsitatean berziklatzaileak deiten zituzten, ez? Unibertsitatera etortzeko, kartoiaren bila edo zer gauza, eta hil egiten zituzten, eta euren gorpuak eta unibertsitateetara saltzen zituzten, medizinako fakultateetara. Eta baita organoak saltzen. Hori gertatu ondoren bagunzan burruka oso luze bat, eta hor lortu zuten estatus berri hau. Estatus berri horren barruan, pila bat lege daude,
ba, laguntzeko eta aktibitate hori pixkatxo bat profesionalizatzeko asmoz, baina bueno, ez dira betetzen, eh? Osea, ez da betetzen iaia lege bat, zorko lege bat, ez. Egiten dutena da, jendeak botatakotik baliatu daitekena jaso eta behar den tokitara eramaten dute. Bai, hori jaso eta saldu. Eta gu, gure kasuan orain gabitzen lan egiten da, ba, bez, hemengo berziklatzaile danak batu, oza, pastoko berziklatzaile gehienak batu, gu badakagu kooperatiba txikitxo bat, kooperatiba horretan egiten dana da, erosten dira, erosi egiten dira material horrek, eta gero enpakatzen dira, eta gero ja bitaltzen da industriara, guk ez dugu transformatzen, eh? Zuek bildu eta gero... Gero bidea zabaldu, ez da? Atera bidea eman. Bai, bidaltzen dago, bai, Kalira, Ekuadorrera bebai bidali izan da, bai, bidaltzen da aldan lekura saltzera, bai. Gu azkenian, zerbitzu publiko ematen dugu. Naiz eta, klaro, zerbitzu publiko bat, ba, dana, ez dana igual enpresa batek zentralizatua, eh? Da zerbitzu publiko bat, jendea joeten dana, ba, euren, ondikan, ba, egurrezko karretilekin pasatzen die, ba, kartoia jasotzen, da, lehen Euskal Herrian kartoia biltzen zutenak ibiltzen ziren moruan, ez? Horrelako jende asko dabil kaletatik, baino, zerbitzu publiko bat kontsideratzen da. Eta guk egiten duguna da, bai material hori erosi, bai eurak elkartu gremio moruan, eta bai egiten dugun beste gauza bat oso garrantzitsua da, zerbitzu publiko bat izatean, hemengo Sabor enpresaren bitartez, jendeari kobratzen jakonaren zatitxo bat, berziklatzaile hori, diru hori, helarazteko. Eta legeak oso oso onak daude, oso ondo daude, babesteko berziklatzaile hauek, baino gero ez da mantentzen. Bai, paperaren gainean eusten dio, baino gero realitatean ez. Eta esaten ari zarenaren arabera, hauentzako orduan itxialdia ezartzea, ia gosea ezartzea bezala izango da? Bai, hor gertatu zana itxialdearekin izan zen, bueno, ba, egin zuten dekretu bat, pasatzen dena da, gu zerbitzu publiko esentzial batean gaude sartuta. Hortan, gu itxialde horretatik, salbu. Gu itxialde horretan ez gara, bai, salbu gaude, bai. Baino, hori bebai teoria da. Bueno, hori bai negoziatu zen, ba, 60 urtetik gorakoak laguntza jasotzea, ez? Gu pentsatu behar dugu, berziklatzaileen kolektiboa, bai oso, zaharra dala, ba, bai, bai, 50 urtetik gora eta oso feminizatua dala. Ba, kolektibo marginalizatu gehienak moduan, ba, oso feminizatua dala. Eta guk egin genuna zan pixkatxo bat, ba, hori bideratu 60 urtetik gorako endako laguntzak, eta gero bestalde, besteekin saiatu, ba, denak ez urtetera batera, ez? Eta hori teorian oso ondo geratu zan, instituzioekin egin genuen, ba, lan pila bat, baino gero gure berziklatzaileak urtetzen dienean, ba, egurrezko karrotxo batekin, ero jende asko hondikan, poltza hundi batekin urtetzen die, kartoia batzen. Hortan horrei, ba, poliziak bai jarri dotzi, oztopo asko. Asier, munduko boteregunen ertzean dago, Kolombia, eta zu zaude, Kolombiako ertz batean, egomendebaldean, boteregunetik urrun, eta ertzekoenei laguntzen gainera, Sabor birziklatzaileei. Zego goeta egiten duzu pandemiari aurre egiteko hartu diren erabakiez eta hartu dituzten neurriez? Bueno, ni ez nazaditua hor, ez medizinan, ez ezebetan, ez... Oso ondik eratu jaki ez, tatuei erabaki hauen artea, ez? Eta hemen hartu die, ba, Espainiak zer egiten nau. Ba, Espainiak esaten badau, bueno, ba, maiatzak 11 arte. Urrengo egunean dukek esaten dau, maiatzak 11 arte, esaten du, jo, ez? Zelako kasualitatea justo beti, data, eta horrela goaz, ba, 40 egun, ez? Azkenean, han esaten dauien erabakia, hemen hartzen da erabaki behar dina. Atzetik, baina datuei begiratu ezkero, biztanle kopuruan paretsuak izan arren bi herrialdeak, hor ofizialki 13.000 kutsatu daude eta 500 dira hildakoak. Bai, oso gutxi. Bai, hor bai ni pentsatzen dut, klaro, hemen gertatu zana da oso hasieratik egin zela konfinamentu hori. Osea, pentsatu Espainian egin zenean konfinamentua, ba, 5 egun, 6 egun beranduago hemen konfinamentua egin zaina. Eta ondikan ez egoen iaia kasurik. Iaia ezakiten, ondikan ezakiten zagoen kasurik edo ez. Hortan, ba, kutsatze hori bai eragotzi dute hasiera batetik. Orain gertatzen ari dana da,
ba, erabaki horreik hartu zituztela, ba, Bogotatik, eta Bogotan hartzen dago erabaki horrei, ba, Bogotako iparraldean dagoen sektore batetik, politiko denak hor bizi dienak, erabakitanak hor hartzen dienak, baina hori Europako mailan dago, osea, hor bizi den jendea dirua daka eta oso ondo bizi da eta beste errealitate bat daka. Eta ez zuten pentsatu, ba, Kolombiako jende gehienaren bizimodua ez dela horrela. Kolombiako Jendea jendea asko behintzat biziko dira, zuk lehen deskribatu diguzun, baserri auzo horietan. Hor, nola eragin du? Zer dio jendeak kalean? Zuk ze sumatu duzu? hemen nire baserri auzoan hemen ez da heldu koronavirusaren pandemiaren ez histeriaren ez ezebez. Osea, hemen bizitza berdin berdin jarraitu dago. Gehien bat, ba, eurak gehienak ba, behiak daukielako esnearen dako, eta kuiak saltzeaz bizitilako, eta bueno, bai impactatu da asko, ba, ez totziela erosten hainbeste, ez? Baino hemen jendeak egin dauena izen da, ez jeitsi pastora, osea, hiriburura ezin zan jeitsi, baino hemen kaletan daula jendea, ba, maskariakin jarrita edo, baino normal, normal, ibilira ustezen, tempura gehiena. Ez que ezin dute geratu. Hemen nekazaritza, ba, oso, oso minifundioak dia danak, ez? Hortan, ba, nekazal auzo bat biziteko, ba, 1.000 pertsonak egin behar dute lana, eta 1.000 pertsonak lan egiteko, ba, 1.000 pertsonak urten behar dira. Ez da pertsona batek traktorearekin 1.000-aren lan egiten dagoela. Hortan, denak urteten dira, eta bizitzak berdin-berdin jarraitzen dago. Esan dugu, Asier, zu Nariño zaudela Kolombiako hego mendebaldean, Ekuadorrekin mugan, eta Ekuador izan zen Latinoamerikan albisteetan aurrena nabarmendu zen herrialdea, hor gogor jo zuelako Guayaquilen eta, ez dakit, muga inguru horretan histeriarik ez dela esan diguzu, baina zer diote herritarrek Ekuadorren gertatzen ari denaz? Bai, horrekin adibidez, bai, egon da hor histeria puntu bat. Osea, azkenean, nik ez dakit, ba, gobernu zentraletik edo abisatuko ziten, baina hemengo departamentuko gobernantzan, euren indar dana, koronavirusaren aurrean izan da, Ekuadorrekin muga izte horretara. Muga iztera joan dira. Eta itxin dute guztiz, baina, klaro, mugak hemen, ez da, muga pasatzeko bi punto ofizial daude. Baina gero ez ofizialak esaten zabien ez dela beste 24. Eta bai, pentsatzen dut gobernua pixka txartu egin dagoela hemen Nariñon, ez, departamentuan, bai errua bota jakie Ekuadorreko biztanleei. Kara, hemen pentsatu behar duzu, Nariño askotan konsideratu izen dela gertuago Ekuadorretik Kolombiatik baino, historian zehar. Ba, arraroa da Kolombiako zati bat izatea eta ez Ekuadorko zati bat, bam. Eta eura bebai konsideratzen die. Baina orain hori gertatu dela, ba, gauza dena izen da Ekuadorren aurka eta bai, nahiko jarraitzen arrazista egin da horrekin, ez? Ba, Ekuadorreko jendearen ba, batzuk pasatu zuten frontera edo hola, eta etorri ziren honuntza, eta bueno, beti botatzen zaie eurei koronavirusa sartu dalaren errua. Eta bueno, hemen inkluso nibizina zen landa oso honetan, abisatu zuten, ez? Hemen bandoak ero notiziak megafoniatik emuten dira, ez? Eta bitesatu zuten, ba, Ekuadorreko pertsonan bat ikusizkero ero, ba, erreportatu egin behar zela, ez? Puntu horretara heldu ziren. Bai. Bozgorailuetatik, orduan arrazakeria, baina bozgorailuetatik emanda gainera mezua. Bai. Irakurri du ditugu pare bat titular Kolombiako prentsan, egun hauetakoak dira, eta hitzez hitz euskarara ekarrita hau diote. Aurrenak, herrialdeko hego mendebaldean pandemiak ere ezin du bortxakeria geratu, eta beste titular bat. Legez kanpoko taldek kontrolpean dute 40 aldia mugikortasuna eta jakien banaketa. Egia al da hori? Hori nik ja, hori beste esparru bat da, zaila da, hemen handeetan gaude. Osa, zer gertatzen da departamentu honetan. Pasto dago 2.500 eta 3.000 metro artean. Osa, oso altu bizi gara, ez? Eta gero hortik, handeak, koeten dira geizten, Pasifikora ino. 2.500 metrotan, koka ezin da ekoiztu. Arazoa Kolombian leku gehienetan da, koka ekoiztu dezaketen lekuetan. Eta justo, gu bizi garen lekutik, ba, departamentuan bertan, Pasifikoruntz joaten, hor dago
hor ja azten zara jeizten, ez? Eta 2000 metrotik bera azten zarenean jeizten, hor ja koka ekoizten daiteke. Eremu horreik die oso eremu arriskutsuak eta hor die Kolombiaren arazo nagusia momentu honetan eta orain arte eta denbora danean, ba, puntu horreik izan dira eta hemen Nariñon tokatze jaku, bueno, nahiko kalkulatu badaukate, hemen beti berba egiten danean, 63.000 hektarea koka daudela esaten da. Zuen eskualdean. Gure eskualdean, baino, claro, naiz eta gure eskualdean izan, esaten dutena, 2000 metrotatik gora, arriskutik salbo zaude, hola, esatearen, ez? 2000 metrotik gora. Eta hortik bera? 2000 metrotik bera, kostalderuntza, hori da, emetik 150 kilometrotara, baina hemengo errepidetatik, ba, bost ordutara, sei ordutara, daia, beste herrialde batean, mundu bat, bai. Basan moruan. Eta hor dago, Kolombian dauden koka soroen erena gutxi gora bera. Eta hor, jendeak bai. Pentsatuko du, akordatuko dira, lau urte beteko dira Leicester Farkek eta estatuak bake akordio sinatu zutela, baina horra ez da bakeri iritsi. Pues, hor ez da egon momentu batean, ez da ez egon bakerik, olako lekuetan ez da egon bakea. Baina lehen ezaten genuen moruan, Kolombian gertatzen dana, bakarrik daka garantzia Bogotan gertatzen dana. Zan Bogota, hortik oso dago, osea, ba, ia mila kilometrotara egongo da, mila kilometrotara, eta hemengo errepidekin, ba, horrek esango dau, ba, hemetik Bogotara joetea 24 ordu diela, autos, ez? Hortan, ba, Bogotan bai badaz bakean, ze hori ez dute ikusten, baino hemengo eskualdean ez argi eta garbi. Inkluso hemengo iritik, hain urrun geratzen da, iria nahiko egoera lasaian dagoela. Baina, klaro, iritik urteten bazera, eta leku horretara joen, ba, hor bizitzak berdin jarraitzen da. Dala, justo koronavirusa izen baino lehenau, egon zan arazotxo bat bi herrizkaren artean, ez? Hori da Pasifikoko herrizkak bi horrek, eta Tumakora, dala horko hiriburua, ba, 2000 desplazatu egon ziren. 2000 pertsona beren etxeetatik botata. Bai, beste barbakoazetik botata, bai, eta Tumakora joan zirenak. Osa, que pentsatu horrek zelako, zelan influenten dagoen, olako herrizka txiki bat. Osa, da, arrantzale herrizka bat, baina, bueno, hor mugitzen da negozioaren alde txardana, ez? Esan duzu, Asier, Bogotan etzaiela inporta hor gertatzen dena, bueno, guk behintzat lehiotxo bat ireki dugu horko egunerokoa zerbait gehiago jakiteko, zuke ze helburu zenituzke, koronavirusak uzten baldin badizue zuen lanean, birziklatzaileekin eta zer nahiko zenukete lortu, aurten? Ba, gure helburu nagusia izango zen, batez ere Pastoko herriak serio hartzea berziklatzaileak direla materialaren jabeak, ez? Osea, hemen sartzen zara zein dan zaborraren jabea, ez? Baina berziklatzeko materialen jabea, osea, legez, berziklatzaileak dira. Hori argi edukita, ba, material horretarako eskubidea ustea berziklatzaileek, eta berziklatzaile horrekin, ba, balago programa bat, suposatzen dana bost urtean, ba, profesionalizatu egin behar dinak, eta, bueno, eta horretarako danarako suposatzen da diru bat egon behar dela, politika publikoetan diruak daude, baino gero diru hori desagertzen da, ez? Osa, baina desagertzen inun eta zengo zen ba horrekin ba berziklatzaileen bizitza ba pixkat profesionalizatu eta euren bizitza kalitatea hobetzea. Naiz eta esan duzun gehienak emakume direla eta 60 urtetik gorakoak, hortaz belaunaldietenik ezin da gertatu, seiko dute? Ba bai, hori da, bai, hori arazo hondienetako bat da, bai. Horbe bai, balabezin aurriak hartzen, ba hori pixkatxo bat ez gertatzeko, ez? Baina, azkenean, berziklatei hauek bai, zaiatzen dira, ba, euren esfortzu hondiarekin, ba, euren semeak eta alabak, ba, ikasketetara bidaltzea, kooperatibak esfortzu handia egin du baliabideak, ba, hezkuntzara bideratzeko. Pentsatu behar duzu, berziklatzaile hauek dala 20 urte hemengo zabortegian bizi zirela, eh? Zabortegietan txabolatan bizi ziren. Hortan, pausu horretatik asko zabortegian jaiot, osea, batzuk jaiota dan egin dira. Zabortegi horrek itxi egin zituztenean, ba, bueno, bidali zituzten herrira zenan baiten, eta, bueno, ba, nik orain lan egiten duten kooperatiba sortu zuten.
pausoka, euren bizitza kalitatea aldatu joan da, osea, zabortegian bizitzetik, ba orain, bueno, duintzen eta notiziei honen alitzateke desagertzea, ez? Bueno, desagertzea ez, ogibide bada, ez? Desagertzea ez, baina joan biko zan duintzen, momentu batera, ba, onena izango zana, ba, hor gertatzen dan moruan, ez? Ba, etxeetan ja, berziklaia, zaborretik alde batera ustea, eta berziklaia hori, ba, autoekin, ero kamioiarekin lehen esan duzun bezala, emengo eran. Joango ginen jasotzen, eta hori transformatu egingo genuke, horretara pasatu beharko ginen. Ogibidea ezkentzera, baino duintasun bat emutera. Ogibide horri. Ederki, Asier, eskerrik asko, gurekin aritzeagatik eta ondo segi, eta izango dugu elkarren berri. Bai, berdin, abertzela duartzen gauzak. Bai, zezuk momentuz ez daukazu bueltatzeko asmorik, eta hor geratzen bali mazara bintzat ikusiko dituzu aldaketak, eta gero eta hobeto birzikatzaileak nola biziren eta lan egite duten kontatzeko modua izango duzu. Asmorik, momentu horretan ezin gara, ez da asmoa duki edo ez dukitzearen gogoa, ez? Bai, baina laugarren kajoian azaltzea alda, bueltatzea. Laugarren kajoian agertze ote den, bueltatzea, nahien artean. Bueno, oraingoz ondo gaude hemen, eta lana, bueno, polita da, eta hemen jarraituko dugu, ez? Baina momentu honetan bai, incluso oporretako bidaia ja kantzelatu bai izan da. Bueno, ba, Nariño no porrak. Bai, mugikortasunak usten dagoen nainean, bai. Erki, ba, eskerrik asko, Asier. Ondo segi, jo. Agur.